Bueno, ba, e, barakaldoko ekai txandelari buruz itxeiteko, lehenik eta baina saltxea zer den ekai txandela, ez? E, Urbiltegi baten antxera dauka, eta kasu honetan tunel baten forma izango du, eta urgoraldiak dauden kasuetan, eur hauek nolabait bideratzeko galindoko araztegira. Ipio zuatxotik behurkora doan tunel bat izango da, eta e, gainasalean ikusiko diren estrukturak izango dira zuatxon egongo den bypassa edo edo desbideraketa gero beurkon e, beurko sarrean da, iberdrola dagoen e, subestazio hori edo hor egongo da nola baiteko e, odi bat, ja galindoko araztegira juteko, eta gero San Vicente hau Ierri, Ierria eta Alkartu ikastolaren artean hor egongo da irestapen odi bat, ez? Eta da irestapen odi, odi hau da guri nolabaiteko keskak e, egiten digu, diguna, ez? Bat ere, ze airestapen odia izan da, ez dakigu bakarrik aire hartzeko, ala ere nolabait e, gazak hortik atera al, al ote diren, ez? Kilometro terdiko luzera izango du, eta bere barnean amar eta mabos metro tarteko eh, lodiera. Ez, eh, nola baitere, ere, mm, imagina desagun metroa bezalako eh, tunel bat izango dela. Ez. Zergatik erraikiko duten, ba, behar badat, amales, beharrezkoa da, orain dela ama urte, eh? megaparkera ikitzeko, zuatxo ibarretako ezegunea iraitxi zutelago, e, hau da, lehen esegune honek egiten zuen esponja edo formako e, lana, orain e, bide batez, ba, eka del honen e, bidez desbideratu behar da ur hori. E, hau egin behar bada, e, bentsat, azaldu desaten e, ondo, E, nola, nola egingo duten, zer gertatuko den hortik aterako den e, lur guzti horrekin, ez, mila metro, e, metro kubiko lur izango dira, hortik aterako dituztenak, eta gero, ba, alkartu zuatxu eta, eta beurkoko instalazio horiek nola, gingo, nola egingo diren, eta ze, nolako nolako zaugarriak dituzten, ez? Bat ez be, San Bixentekoa, Alkartu ikastola ondoan baitago.